Bizkaiko metalgintzak laugarren greba eguna izan du gaur. Lan hitzarmenaren negoziazioaren FEBEN patronalaren blokeoa dela eta Comisiones Obreras, LAB, UGT, ESK, CGT eta CNT sindikatuek greba deialdia egin dute gaurko, biharko eta azaroaren birako. Lan hitzarmena berritu gabe dute eta negoziazioa ez atzera, ez aurrera dago. Sindikatu guztiek deitu dute lan uztea, baina lehen aldiz zatituta egin dute. Alde batetik gehiengoa osatzen duten sindikatuek egin dute deialdia eta bestetik elak. Asteartean bildu zen negoziazio mahaia, baina ez zen akordiorik izan sindikatuen eta patronalaren artean. Comisiones Obrerasek, elak eta labek emandako proposamena baztertu zuen patronalak. Sindikatuon ustez, enpresen ordezkariak ez dira gai langileen aldarrikapenen mailako proposamen bat aurkezteko. Izan ere, patronalaren soldata eskaintzak ez du langileen erosahalmena bermatzen. 85% ingurukoa izan da eta Durangaldean gainera ia erabatekoa. Manifestazioa antolatu dute eguerdian, Iurretatik Durangora hitzarmen duin baten alde. Bizkaiko metala greba lelopean. Ela sindikatuak berriz beste manifestazio bat antolatu du Erandion. Grebara 52.000 langile zeuden deituta. Ohi bezala oso bestelako irakurketa egin du patronalak. Ohar batean azaldu duenez, sektoreko langileen 27% soilik egin du lan uztea eta adierazi du sindikatuek beren estrategia aldatzea espero duela. Bestalde, Gasteizko Mercedes lantegiak bere ekoizpena geldituko du larun batean Bizkaiko metalgintzako grebak eragindako hornidura faltagatik. Arabako lantegiko zuzendaritzak erabakiaren berri eman die sindikatuei eta langilei. Planifikatuta zegoenaren aurka urriaren 29an muntaketa, pintura eta azken muntaketaren sektoretan ez dute lanik egingo. Arratsaldeon, manifestazio bana deitu dute gainera sindikatuek. Elak Erandion egin du berea 11:30 metroko geltokitik. Aldiz, Comisiones Obreras, LAB, UGT, ESK, CGT eta CNTek deituta Iurretako kulturetxetik abiatu dira manifestazioan eguerdiko 12etan. Sektorea beste behin ere oso argi hitz egin duela gaurko egunarekin eta FEBENentzat mezua oso argia dela. Ez dutela beraiek mahai gainean jartzen dutena onartzen. Emaitza oso zabala izan da Bizkaiko metalgintzako greba laugarren egun honetan. Eta, bueno, 85% edo inguruko jarraipen bat izan degula esan dezakegu jada. FEBER tiene que tomar nota de que los trabajadores y las trabajadoras estamos en la calle para defender nuestros derechos y el derecho, como no, a renovar nuestras condiciones de trabajo de una manera digna. Bestelako lerroburuekin jarraiki etxetako langileen prekaritatea salatzeko beste greba sorta bat izan zen atzo Hego Euskal Herrian. Lurralde bakoitzeko egoera desberdina da eta askotarikoak izan dira aldarrikapenak. Gipuzkoako etxetako langileek urteak daramatzate hitzarmen baten alde grebak egiten. Bi helbururekin lan baldintza duinak lortzea eta sektore feminizatu eta prekarizatu horri gizartean behar duen lekua ematea. UGTek duela hilabete batzuk sinatu zuen hitzarmena 8%ko ordezkaritzarekin. Horrek egoera okertu duela azpimarratu zuen atzo LABek eta zahar-etxeetan beste borroka ziklo bat abiatuko dutela adierazi dute. LABek deituta halaber 60 pertsona baino gehiago bildu ziren Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean. Esentzialak gara erresidentziatako langileak borrokan lelopean. 7 greba egun antolatu dituzte Bizkaiko nagusien egoitzetan eta atzo izan zuten lehenengoa. Nafarroan berriz, 3. greba eguna izan zuten atzo zaharren egoitzetan, LAB, ELA eta UGT sindikatuek deituta. Urtebete daramate baldintza duinak bermatzeko hitzarmena eskatzen, baina patronalek ezezkoa ematen dute etengabe eta salatu dutenez Nafarroako gobernuak ez du ezer egiten haien alde. Bada Gasteizen ere kalera atera ziren atzo LABek eta ELAk deituta. Gipuzkoako Ogasun eta Finantza Departamentuak abian jarri du fiskalitatean ideia berritzaileak proposatzeko 2022ko edizioa. Besteak beste iruzur fiskalaren aurkako borroka erraztuko duten ideia edota tresna berriak garatzeko helburuarekin. Hain justu, iruzurrari aurre egiteko tresnetako bat datorrenean, asteartean abiaraziko du Aldundiak Ticket Buy sistema. Irune Jarza Gipuzkoako Ogasun zuzendariak 11 azaldu dio tresna hau baliagarria izango dutela iruzurrari aurre egiteko. Entzun.
Bueno, TicketBuy azkenean da fakturazioa online egiteko sistema bat, ez? Eta horrek emango diguna gazenari da eragiketa ekonomiko bat dagoen momentuan, ez? Guk eragiketa ekonomiko horren informazioa momentuan jasoko dugu. Eta horrek bai emango digula informazio asko Gipuzkoaren ekonomiari buruz eta baita iruzurraren burruka horretan gure lana hobeto egiteko aukerak. Iberdrolak mozkin ikusgarrien berri eman du. Argindar konpainiak 3.104 milioi euroren irabaziak eskuratu ditu aurtengo lehen 9 hilabeteetan, ia AZP berean baino 29% gehiago. Ordea, energiaren garestitzearen ondorioz, iritsi da prezioen gorakada eta Euskal Herritarrak pobretze betean murgilduak direla enpresa energetikoen irabaziak gorantz doaz. Jon Bernat Zupiri ekonomistak egin du gaur gurean uneko goeraren irakurketa. Bakogun gure Euskal Herri txikian, purtsu bet Frantzian aldean kokatzen ari gara oraindik, hau da, ez dira zerga berriak iragarri, ez dira oligopolioaren gaineko neurriak onartzen edo trabak jartzen dira, ez bakarrik orain, baizik eta dela hilabete batzuk baita ere. Orduan, nik uste dut historian finkatu behar dela posizio bat, herri gisa, kasu honetan justizia sozialen alde eta krisi energetiko honeri aurre egiteko eraginkortasunaren bidezko politikaren bidez. 4 hilabete pasatxo, denbora hori iraundu osorik joan den ekainean Iruñeko Foruen plazan jarri zuten Nafarroako bandera. Erraldoia da bandera bera, 8 metro luze eta 12 metro zabal ditu, 30 metro luze den mastatik zintzilik. Erraldoia baita Iruñeko udalak horretarako bideratutako dirua, 180.000 euro inguru. Hasierako aurrekontua ia bikoiztuta ere, bandera ez da ongi ohitu Iruñeko eguraldira, joan den irailean ura eraitsi behar izan zuten, izan ere haizea dela eta. Garai zibili ziren eta bandera etzen kaltetuta irten, ez ordea oraingoan egunotako haize zakarrak mastaren puntan harrapatu du bandera eta arraildu. Eginda atzo bertan eraitsi zuen Iruñeko udalak. Ikusteko dago zer gertatuko den hilabete batzuez astindu duten bandera erraldoiarekin. Iruñeko EH Bilduk galdera egin dio zuzenean Enrique Maia Upeneko alkateari zehazki galdetu dio ea berak nahi duen bandera ordezkatzekotan, berak ordainduko duen, aseguruak ordainduko duen, edo beti bezala iruindar guztien artean ordaindu beharko duten. Nafarroako hizkuntza unifikazioaren mapa ikusi besterik ez dago, egiaztatzeko zentzugabea dela, ez duela ez hanka eta ez buru. Horrela mintzatu zen Iraia de la Torre hor dago elkarteko kidea pasaden asteburuan Tuteran, 100 lagun bildu zituen manifestazioan, Nafarroako hizkuntza banaketa gainditzea Nafar guztientzako mesedegarria litzatekeela aldarrikatzen dute eta auzi linguistikotik harago doan auzi bat dela. Konexioa egin dugu gaur Iraia de la Torre zonifikazioaren aurka egiteko sortu den hor dago elkarteko kidearekin entzun. Leku horietatik ateratzea. Azkenean herriberan dago leku bat bazter batean, eta gure helburua da pixkat leku horietatik hori ateratzea, eta hor pixkat egiteko edo pixkat zartzeko guretzat herriberakoak bezala bebai da gure hizkuntza eta daukagu eskubide hori erabiltzeko euskara, ikasteko euskara gure lurraldean. Ikasle abertzalek mobilizazioak egin dituzte gaur Hego Euskal Herriko hiriburuetan, doako eta kalitatezko hezkuntza unibertsala defendatzeko egin dituzte. Mobilizazioak hain zuzen, EAeko hezkuntza legeak segregazioaren sakontzen duela iritzita. EAeko hezkuntza legearen eta reformen kontra eta langile klasearen interesen alde antolatzeko deia egin zuten ikasleek mobilizazioak antolatzerako doako eta kalitatezko hezkuntza unibertsala defendatzeko. Izan ere, haien arabera modu inposatzaile batean egindako prozesu baten emaitza da legea. Eta kultura noi bezala, azken rock jaialdia, rock musikaren eta haren aldaeren erakusleioa izango da hurrengo aldian, eta rock musikaren ikur nagusietako bat izango du kartelburu. Iggy Pop abeslari estatubatuarra Nerea Garcia.
Iggy Pop, Razin eta Lucinda Williams izango dira 2023ko azken arrok jaialdian, ekainaren 15-tik 17 Mendizabalan izango da, eta urriaren 28-tik aurrera sarrerak salgai egongo dira. Aurtengo berrikuntza gisa jaialdiak gazte bonua jarriko du 15 eta 23 urte bitarteko publikoarentzat. 14 urtetik beherakoentzako sarrera doakoa izango da. Eta kiroletan emakumezkoen eta gizonezkoen 2023ko Frantziako turreko ibilbideak aurkeztu dira gaur goizean Parisko Biltzar Jauregian. Turra Bilbotik abiatuko da datorren urtean, lehendakariak bere hitzaldian nabarmendu duenez, aspaldiko ametsagia bihurtu da entzun. Aspaldi amestutako Grande Pays Basque egia bihurtu da. Aukera horrek sortzen dizkigun emozioak partekatu nahi ditugu eta datorren urtean gure kale eta plazetatik barrena ibiliko den tur handiaren bidez, Euskadi zer den eta zer izan nahi duen azaldu nahi diogu munduari. Bizkaiko metalgintzako langileak goizean mobilizatu dira akordioa kalean lortzaldera, izan ere, gaur bertan hasi dute Comisiones Obreras, LAB eta UGTek 3 eguneko grebaldia bihar eta azaroaren 2an egingo dituzte hurrengo lanuzteak. ELAk bere deialdi propioa egin du Bizkaian, egun horietarako guztira sektoreko 52.000 langile daude deituta lanuztera. Jara Durreta lankideak azalduko digu jarraian. Bizkaiko metalgintzan greba eguna dute. Lan hitzarmenaren negoziazioa hasi zenetik deitutako 4. greba eguna da. Hori bai, oraingo honetan ez da egon batasun sindikalik. Izan ere, LAB, Comisiones Obreras, UGT, CGT, CNT eta SK sindikatuek batetik protestara deitu dute eta LAB sindikatuak bestetik. Edo nola ere, grebaren jarraipena oso zabala izaten ari dela adierazi dute sindikatuek. Hain justu 185ko jarraipena izan duela grebak adierazi dute. Gure datuen arabera jarraipena oso ona izaten ari da. Aurreko greba 3 egun baino handiagoa izan alko genuke, behintzat hainbat enpresetan. Durangaldean gaude goizeko 5-etatik eta ikusten denez Durangaldea ia oso aitzita dago. Orduan jarraipena Durangaldean esan algenuke erabatekoa da. Gero beste enpresa potente eta garrantzitsuenetan ere jarraipena oso ona izaten ari da. Adibidez Nemak enpresan, Artetxe enpresan ez da gaur produkzioa aurrera aterako, Tekunin ere jarraipena oso ona, Difen, Ormazabalen aurreko greba baino handiagoa izaten ari da jarraipena, orduan beraz zentsu horretan oso pozik. Lehen horretan ikusi genken modun, Googleako piketeroak egon gara Azua eta Erande inguran, eta hor mugimendu oso gutxi zegoen, eta ikusi duguna da jarraipen zabala zegoela piketea mugitu den lekutan, ez? Eta lehen horretan heldu zaigun informazioa ere, ikusi genke jarraipen zabala eukitzen ari dela berriro be Bizkaiko metaleko grebak. Orduan ikusiko dugu eguna aurrea doan einean, hau konfirmatzen den. Baina esan ezakegu, Bizkaiko metaleko grebak berriro ere erantzun zabala euki duela. Langileak indarrarekin eta gogotsu elkartu dira goizean goizetik, sindikatuek 11 telebistari azaldu diotenez, ia Durangalde osoa itxi dute. Azkueren hitzetan jendea konbentzituta atera da kalera, eta hainbat enpresetan aurreko greba deialdietan baino jende gehiago bildu da, hala, hainbat enpresaren produkzioa bertan behera geratu da. Goizean goizetik 100 langile elkartu dira pikete informatiboetan Durango aldean gehiengo sindikalak deituta eta ELAk deituta berriz Erandion. Adibidez Durango aldean, Maiabian, Ermoan berriz eta Abadiñon hainbat pikete egin dituzte eta tentsio une batzuk egon dira. Izan ere ertzainek langileak atxikitu dituzte eta baita inguratu ere. Horrela, sindikatuek salatu dute Eusko Jaurlaritzak ertzainak bidali dituera langileen grebarako eskubidea ekidin nahian. Giroa lasaia izan da, azkenen pikete informatibo lasaiak eta pazifikoak izan dira, baina bai egon dira tentsio momentu batzuk ertzaintzaren presioa dela eta betikoa azkenen pikete informatiboa lasaian izan dugu egin
baina, azkenen Eusko Jaurlaritza bidali du ertzaina saiatzea gure greba eskubide hori ekiditzen nolabait. Aurrerantz doaz Arabako eta Nafarroako metalgintza sektoreak denera 60.000 langileri eragingo dieten lan itunak sinatu berri dituzte. Bien bitartean ordea Bizkaiko metalgintzaren negoziazioak ez doaz bide honetik. Comisiones Obreras, LAB, UGT eta ELA sindikatuak eta patronala Masei bider bildu dira eta momentuz ez da emaitzarik. Negoziazio mailan dauden sindikatuen iritziz, patronala ez da gai sektorearen proposamenei erantzuteko, ez baitu pertsonen erosahalmena bermatzen, hala lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzea eskatu dute gaurko protestetan, hala ere aldarrikapenak haratago doa Zaiara. Bizitzaren garestitzearen aurrean soldatak eguneratzea eskatzen dute Bizkaiko metalgintzako langileek. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen, baina patronalak negoziazioa blokeatzen duela salatu dute behin baino gehiagotan sindikatuek. Adibidez, aste honetan sindikatuak eta patronala berriro elkartu dira eta patronalak oraingo honetan 4% soldata igoera proposatu die 4 urtetarako. Hala ere horrek ez duela langileen eros ahalmena bermatzen salatu dute sindikatuek. Izan ere 2021ko urtarrilean ez dute soldata igorarik izan. Azken batean 2021ko abenduan iraungi baitzen euren hitzarmena. Egoera horrela soldata igoera estaz gain hainbat eskakizun ere badituzte sindikatuek. Hau da, lanaldiak murriztea, subrogazioa handitzea, aldi baterako erregulazio espedienteak mugatzea besteak beste. Egoera horrela greba egunak deitu dituzte, urriaren 27rako, urriaren 28rako eta azaroaren 2rako. Sektorea beste behin ere oso argi hitz egin duela gaurko egunarekin eta fementzat mezua oso argia dela. Ez dutela beraiek mahai gainean jartzen dutena onartzen. Emaitza oso zabala izan da Bizkaiko metalgintzako greba 4. egun honetan, eta, 185 edo inguruko jarraipen bat izan degula esan dezakegu jada. FEDER tiene que tomar nota de que los trabajadores y las trabajadoras estamos en la calle para defender nuestros derechos y el derecho, como no, a renovar nuestras condiciones de trabajo de una manera digna. Bestalde, Siemens Gamesak haizerroten osagai batzuk ekoizteari utziko dio eta zerbitzu hori beste enpresa batzuen eskuetan utziko du. Hala Eusko Jaurlaritzako iturriek baieztatu dutenez, orain arte pieza horiek egiten dituzten lantegiak salgai jarriko ditu tartean Asteasun eta Mungian dituenak. Gauza bera egingo du Espainian dituen beste 6 lantegiekin ere. Asteasuko lantegian 450 beharginek egiten dute lan, Mungiakoan aldiz 70. Hilabeteetan galerak izan ondoren estrategia erabat aldatu eta enpresa berregituratzeko prozesua abiatu zuen urtearen hasieran Siemens Gamesaren buruak. Prozesu horren harira irailean jakinarazi zuen munduan 2009 langile kaleratuko zituela, horietatik 475 Espainiako eta Euskal Herriko lantokietan. Gerora jakin denez 475 horien artean bulegoetako langileak daude batez ere, Zamudion, Sarrigurenen eta Madrilen dituen egoitzetakoak. Berregiturak eta prozesu horren barruan kokatzen da osagaien ekoizpena, ere kanpora ateratzeko erabakia enpresak, ez du erabakiaren berri eman, baina dirudienez osagai horiek merkatuan aurki ditzakeia da, eta beraz, kostuak murriztu nahi ditu ekoizpena eten da. Edonola ere, Siemens Gamesak osagai horiek erosten jarraitzeko konpromisoarekin egingo lirateke salmentak lantegien etorkizuna bermatu ahal izateko. Dena dela prozesua azterketa fasean dago oraindik. Siemens Gamesak ez du adierazpenik egin erabakiaren inguruan, baina Eusko Jaurlaritza jakinaren gainean dago. Lan gatazkekin bueltan baina gizarte arlotik aipatu dugu. Zaharretxetako langileen prekaritatea salatzeko beste greba sorta bat izan zen atzo Hego Euskal Herrian, lurralde bakoitzeko egoera desberdina da eta askotarikoak izan dira aldarrikapenak. Bizkaian, Nafarroan eta Araban greba egin zuten atzo eta Labek agerraldia egin zuen Donostian jakinda beste herrialdeetan grebak antolatuak zituztela. Dirazi zuenez, Hego Euskal Herriko egoeraren errudun zuzenak, patronalak eta instituzioak dira zaintza sistema etengabe privatizatzen dutelako. Nerea Garzia lankideak egin zuen atzo Arabako grebaren jarraipena.
Bi eguneko greba hasi dute Arabako zahar egoitza pribatuetako langileek. 1.200 pertsonek lan egiten dute lurraldeko egoitza pribatuetan, eta lan hitzarmena negoziatzeko maila desblokeatzea eskatzen dute ELA eta LAB sindikatuek. Lan usteaz gain, elkarretaratzeak egin dituzte Arinez, Mercedariaz eta Gazalbide egoitzen atarian. Eta horrekin batera manifestazio eta autokarabana antolatu dute bi egun hauetan. Taldean, arratsaldeko 5:00 gonbidatu egin direla politikariak, ez? Eta hor benetan ikusiko dira, benetan interesatzen zaie batez ere partidu batzu nun, ez? Hasiten zaien hauan adinduen egoitzetako proiektuetaz eta holan, gonbidatuta daude bihar, benetan agertzen diren edo ez. Eta hor ikusiko dugu benetan interesa duten ala ez. Duela 2 aste berreskuratu zituzten mobilizazioak, sindikatuetako ordezkariek bilera bat izan zuten uztailean patronalarekin, eta hark negoziazioetan aurrera pausoak emateko konpromisoa hartu zuen. Salatu dute ordea oraino ez dutela urratzik egin. Urriaren 13an negoziazio maila desblokeatzeko asmoz, bilera bat eskatu zioten Emilio Sola Arabako Aldundiko gizarte politiketako diputatuari, eta joan den astean eskaera bera egin zioten patronalari, baina erantzunaren zain daude oraindik sindikatuak. Idatzi gaituzte esanez bildu algarela, oraindik ez daukagu inungo berririk patronalaren aldetik. Horrek erakusten du patronalak ez daukala inungo presarik eta oso komodo daudela dauden moduan eta dagoen egoerarekin. Sindikatuek iragarri dutenez 2 aste barru elkartuko dira, baina negoziaziorik egon ezean mobilizazioak eta grebak bere horretan jarraituko dute. Ogasun eta Finantza Departamentuak abian jarri du fiskalitatean ideia berritzaileak proposatzeko 2022ko edizioa Gipuzkoako herritarrei irekia lehiaketa honen helburua da ideia berritzaile horien bidez zerga obligazioak borondatez betetzeko laguntza zerbitzu berriak ematea eta iruzur fiskalaren aurkako borroka erraztea. Ogasun eta Finantza Departamentuak abian jarri du fiskalitatean ideia berritzaileak proposatzeko 2022ko edizioa, Gipuzkoako herritarri irekia. Lehiaketaren xehetasunen berri izateko 11ak Irune Jarzak Gipuzkoako ogasun zuzendariarekin egoteko aukera izan du. Lehiaketa hau ez da lehendabiziko deialdia egiten duguna, 2017an egin zen lehendabiziko deialdia, 2018an bigarrena eta aurten da 3. deialdia. Eta Ogasun Departamentuan daukagu oso erronka nagusi bat dela zerga borondatez betetzeko, herritarrak ahaldegun heinean lagundu eta gero iruzurraren aurkako borrokan aurrera pausoak ematea. Orduan ardatz horren barruan lehiaketa hau dago sartuta. Ardatz horren barruan guk hemen giza baliabideak indartzen ditugu, baita baliabide teknikoak eta beste erakundeekin ditugun harremanak informazioak trukatzeko, baina baita ikusten dugu kontzientziazioa ezinbestekoa dela, eta kontzientziazio horretan gauza desberdinak jartzen ditugu abian, unitate didaktikoa ikastetxeekin eta jende gaztearekin, pixka bat lanean egoteko eta beraiek ikasteko zergatik dauden eta zergatik ordaindu behar diren, baina beste alde batetik herritar guztiekin lehiaketa hau egiten da, pixka bat lehen aipatutako 2 helburu horiek errazteko eta ideia berriak guk ere jasotzeko. Jarzak esan digu iruzurra kuantifikatzea ez dela erraza. Dena den Ogasun Departamentuak iruzurraren borrokan aurrera egiteko kontzientzia ezinbestekoa dela ikusten du. Jendeak kontzientziatuta balin badago eta beraien betebeharrak betetzen balin badituzte iruzurra hori ez dela gertatuko, Hori da lortu nahi dutena, alegia iruzur kopurua gutxitzea eta kontzientziazioaren bidez jendeak borondatez beraien betebeharrak betetzea. Eta lehenago aipatu bezala, azken rock jaialdia rockaren erakusleiho izango da datorren urtean ere.
Kultura edo kontrakultura arloan, jaialdiaren bigarren edizio antolatu du Ez dago hilda ekimenak asteburu honetan. Iruñerrian ez dago hilda ekimena Iruñako alde zaharreko Marabillas gaztetxeko erresistentzia ekonomikoki laguntzeko asmoz jaio zen, eta aurten Errotxapeako gaztetxeko desalojoko isunei aurre egiteko bideratuko dituzte etekinak. Uharten izango da urriaren 28 eta 29. Genuen, gaztetxeekin elkartasun moduan egitea festi bat Marabillasekin konkretuki, ateratzeko dirua isunentzako, eta orain egin behar dugu berdina Errotxapeako gaztetxeko isunak ordaintzeko festiarekin. Aurtengo edizioa, bigarren edizioa, izango da Uharteko igerilekuetako frontoian, bestea izan genuen Berriozarren, eta beti egon gara harremanetan EH Bilduko udalekin tokia lortzeko, zen Iruñako udalarekin argi dago zinezkoa dela. Orduan jamar gara hori, inguruetako auzoetara edo herritara, Ostiralean Lastipex, Marianitos Blai bake faltsua, sustrai berriak, Tatxers eta Lukiek. Eta larun batean izango dugu Eskabidean Erdoil, Odolkiak Ordainetan, Sorkari, Smog eta Leizeak. Kiroletan berriz, oraindik ere Euskal Selekzioek bide luzea egin beharko dute ofizialki lehiatu ahal izateko. Baita surfekoak eta Euskal Pilotakoak ere, atzo EAJak eta PSOEk kirolaren legearen inguruan lortutako akordioa aurrera pauso handi bat dela diote federazioetako arduradunek, baina aitortu dute zaila izango dela aurrerantzean egin beharreko bidea. Ondorioz, Euskal Herriko instituzio eta eragilei honako eskaera hauek egiten dizkiegu. Munduko pilota batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakiak. Nik uste berez akordioa aurrera pauso bat badela, ezer izatetik zerbait izatera badalako aldea, baina hor pixkat aztertu beharko lirateke baldintzak eta zehatzago, batez be zer gertatzen den Nafarroa eta iparraldeko pilotari, surflari edo kirolariekin. Baldintzak badira EAen bizi direnak bakarrik lehiatu ahal izango direla selekzioaren izenean, ez dakit hor nazio ikuspegi batetik, ez dakit zenbaterainoko aurrera pauso izango litzateken. Eta ostegun honetan Lauterdiko banakako Master Laboral Kutxa txapelketa aurkezteko ekitaldia egin dute Bilbon. Bilboko Itsas museoan izan da goizeko 11:00. Eta albiste honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira arratsaldeak. Gurean gaur utzi dituenak gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian. Gero arte. Beste batzuk gingo dugu zorre katean gainean, igual. Lotari kasaka. A los partidos ya los... Yo no tengo, yo... Faltan lo mismo. Txapelketarik onena delako, banakako txapelketa delako, bertan jakingo dugulako aurtengo pelotari onena zein den. Dugu Olatzarri Zabalaga bere lesioak ere atzean utzita, eskuetako minak atzean utzita. Orain aurre egingo diote, asteburu honetatik hasita, abenduaren 10. final eguneko data horra heldu arte. Eta gogorra izango dela, azkenien maila altuko pelotari asko dauz adar guztietan, eta orduen ez
dut uste erresa izango dani txapela hori irabaztie.